Bueno, ba, atzaldun da noi, eta ongi torri ne bunkerrea, uste zuen moan, azken aldi xan, gura baino denpoa gaixo baitz pasaiten hemen, eta, bueno, ba, azkerketan dia olako ekimenak, gaztetxe kantoratu moko ekimenak, ba, gaztiak etxetik moan, eta, bueno, horkoa nahi ditu gaitxat, ez daki jarraitu zuen egun honetan, ba, gizu esan da, artista galantak egon dira. Eta, bueno, prinzipioz nehaz mua esan, ba, akustikoak inkantuatzuk preparatia baita kantuan eta egiteko, baina sinistu ala ez dut eduki di bihar beste denporari preparatiko. Eta orduan, ba, bueno, ikusitza aurreko ba, artisten formatua behizan dara pili emate akustikoak inkantaitia eta hola, ba, bueno, kenduta Luisena, atzon munduko instrumentu dana batea jovela, baina gitarra elektrikoa ez. Eta, bueno, azken aldi izan gitarriak egin egin hon da, eta, ba, erabakiot, kantutxo batzu jotia elektrikoak egin, eta, ba, bueno, agar guztien zatzuen. Soinua alik eta honen azeatu nahi zlortzen, hemen dauzen badia bidea kontutan hartuta, ba, ampli eskasa, mobiak ingrabau, nineu pakete utza, eta, ba, hori, ba, espero guztaitia, bale? Eta, bueno, beste barik hasi gonez. Yeah.
Bueno, zuen moz entzuten da. Zan zuek, zen nik emendik ez dakit. Anaia kantaiteko, amazing. Bueno, ondo entzuten da. Ba, bueno, eskuzu ez esaten baietz komo gara hartuko, eta. Bale, horrean. Jurriko kantua helakoptersena. Tu izan playoz. Que ningún anónimo hoy, ¿ves? Ya se nos venía, así que... A ver si se santo... Bueno, se lo había ando ya. No se lo sé, chían. Espero, bueno, entrate... Hoy mi YouTube chone, que... Llevo una piquima mucho, ahí tía. Pero bueno, un ringo... Canto que infango va. Clásico, bat. Motor jedena. If you like to get on my fire,
azkenean kantoa izango da, bai. Bueno, afina zinua datu biagot. Kontua, eltzian dakotela pedala. Bueno, izurra hemen dago pedala. Baina, ez dago pilaik, eltzian dakot kargalaria. Txuian ez, komuniko papela eta gero behizien gaztean dien gauzak, pila dia. Bueno, este dice Cristo pasadan. Moztu bina, baina, bueno. Zaten ebien, ba, bueno, azkeneko kantua joinen, ahaztu honetan berez, ez la Willis eko bieben, bastelekuan, leta binekin, eta, bueno, ba, fitxin bat horrekin akordeuta, dauren kantutxo, ba, joko. Kagoteko, ba. Ados. Bueno, a ver ustedes atzoen. Tresna. Eskerrik asko, nolazte ditzak urduan. Bueno, lojo horretan diok, zazpirak eta gota magost. Eta, bueno, zebestua joku, eskeningo bat. Eta, jaratze behar usaketan dago ere elkarrizketak, eh? Igual, beste txo bat. Ena, baietz. Ena, barkatu gozta zuen, baina, berriz, apina horiakot. Gurote, gomendaketia, niatiko kulturia pikin bat konsumitia, ez? Ba, kontzertuak, dantzak, niatiko taldiak eta holako ekimena, ba, poietia, ez? Eta, bueno, zudan azkeneko kantu moan, ondoak agoteko potenkinen kantua joko. Arruztea izatzen. Thank you.
Venga, aurrera. Zainu eta aher urringo aldiz ikusten ganean ez dan pantalla baten bilartez. Venga ba, eskerrik asko.